Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur azaroak 27, asteazkena, bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Mikel eta Iñakirekin egongo gara hizketan. Euskaldunak garen ezkero ekimenaren baitan, azaroaren 29an, ostiral honetan, beran hitzaldi marraztua egingo dute eta honen inguruan hitz egitera datoz. Eta beste alde batetik, Angel Errorekin egongo gara hemen platoan. Angel Erro idazleak poesia liburua kaleratu du, itzulpena tradukzion izenekoa, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1784ean, euskaraz hitz egitea debekatu zuten Aiako eskolan eta eraztunaren zigorra gomendatu zuten. Urte batzuk geroago, 1828an, txapela erabiltzea debekatu zuen Espartero liberalak, lehen guda karlista batean. Egun berean baina 1961an, Espainiarrek Habanako 8 medikuntza irakasle exekutatu zituzten Kuban, gezurretan oinarrituta. Eta bukatzeko 1978an, Kurdistango langile alderdia eratu zuten, PKK. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Aroztegiako 7 auzipetuak otsailean joango dira epaiketara. Fiskalak hasiera batean talde kriminalaren akusazioa erretiratzeko prest zegoela adierazi bazuen ere, enpresa arduradunak Palacio de Aroztegi SLek akusazioa berretsi du. Atzo azalpenak eman zituzten prentsa aurrekoan. Lesaka, Bera, Doneztebe eta Baztango udalek eta Elizondoko eta Berako Lanbide Heziketako ikastetxetako zuzendariek agerraldi egin zuten atzo Nafarroko parlamentuan. Eta Oronozko zentroaren egoera azaldu zuten. 100 agente ekoizlek bat egin dute jada tokiko elikagaiak zuzenean saltzeko kanpainarekin landagarapenak bultzatuta. Nafarroko gobernuak toki entitatei laguntza eta lankidetza eskainiko die haien digitalizazio eta modernizazioa bultzatzeko. Foru gobernuak 455.000 euroko diru laguntza eman du Nafarroa ezagutu sareko espazio eta ibilbideen lurralde garapen iraunkorreko proiektuetarako. Nekazaritzako elikagaien 11 proiektu berritzailek amaitu dute zeinen Agrofot Tech azeragailua. Herritarrek abenduaren 19 arte bisitatzen ahalko dute Kondestableen Pamplona Bagara Iruña de Berda hiri-markari buruzko erakusketa. Euskeraz solasteko mintzodromoa antolatu da Ortzegunean Elizondon eta Ortziral arratsaldean Beran, joatekotan alde zaintzinetik izena eman behar da. Alboko esklerosi amiotrofikoaren aldeko 6. futbol torneoa solidarioa eginen dute abenduaren 6an Elizondon. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Gaur, asteazkena, alde batetik bertso jarrien saio musikatoa antolatu dute egile nafarren euskal literaturaren antologiaren karietara. Jon Martin Etxebeste eta Oskar Estangaren eskutik. Arratsaldeko 7etan Laban. Beste alde batetik dantzaz distirak izeneko dantza saioa egingo dute Gaiarre antzokian. Giovanni Isaudo, Alexandros Esbrapoulos eta Sarada Sarita nazioarteko koreografoak arduratuko dira distirak laneko programa hirukoitza sortzeaz, dantza garaikideko gau jaialdi honetarako. Staff, Pink eta Berdantz piezek freskotasuna eta kolore kurtsuak bateratzen dituzte. Arratsaldeko 8etan Gaiarre antzokian, sarrerak 12 euroan. Ostegunean batetik Labea bakarrizketa probalekua egingo da.
Labako labean Jose Aldarosoro, Iker Plazaola, Txiki eta Maialen Berra izango dira bakarrizketan. Manes Astigarragak aurkeztuko du saioa. Arratsaldeko 7etan Laban, sarrerak 5 euroan. Bestetik, hots egunak antolatu ditu Zaldiko Maldikok. Esan ezin artistak emanaldi akustikoa egingo du arratsaldeko 8etan. Ostiralean, Olatz Salvadorren kontzertua egongo da Indara aretoan. Olatz Salvadorrek zainak eman lana kaleratu du berriki eta aurkezpen biran Iruñean izango da. Iluntzeko 9etan hasiko da kontzertua Indaran eta sarrerak 15 euroan eskuratu daitezke. Larunbatean, Eskabidean taldea kontzertuan emango du Totem aretoan. Eskabidean taldeak berriki kaleratu du errepikaezina izan da diskoa eta horren aurkezpen biran hitzordua dute Iruñean. Arratsaldeko 7etan sarrerak 12 euroan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, su-etena gaur hasi eta 60 egun luzatuko da Libanon. Israelek AEBen eta Frantziaren proposamena onartzen du. Netanyahuk zehaztu du ekintza askatasunari eutsiko diotela Hizbulak akordioa urratzen badu. Gutxienez 11 pertsona hil dira Israelek Gazako eskola bati egindako erasoan. Argazki nagusian parlamentari talde bat kupulari begira dago. Titularrean parlamentariak erorien monumentuan bisitan. Hori koloreko berrietan alde batetik atarrabiak berriro berpiztuko ditu horma batean 1936an hildako 16 pertsona. Beste alde batetik binakako torneoa errepikatu eginda Bartzelonan. Jarraian euskarak bere mundu eguneko 75 urteak ospatzen ditu. Erdiko berrietan, eskuinekoan, kontuen ganberak erostura arauen aurrean ohartarazi du. Ezkerrekoan, Iruñeko alde zaharreko tabernek ate bikoitza izan beharko dute. Beheko berrietan, alde batetik, unibertsitate ospitalea erreferentea bi digestio patologietan. Beste alde batetik, kontserbatorioko ikasleek eskatu dute bi irakasle botatzea eskaintza sexistengatik. Azkenik, Osasunak kontratua berritzeko eskaintza egin die Pablo Ibañezi eta Jesus Aresori. Diario de Navarraren titular nagusian, sortuak diren 3 enpresa publiko berrien beharraz zalantza egiten dute. Inbertsio institutuaren helburu soziala Sodenak duela errepikatu du. Ez du gastu eraginkorrik ikusten bidean eta Nabar biderekin. Argazki nagusian, bomba bat erori da Beirut hegoaldean eta atzo Israelek eraso gogorra egin zion. Titular nagusian, su-etena Libanon. Israelek 60 eguneko su-etena onartu du, baina Hizbulak ez du berrarmatuko. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Juan Lobatok ez du dimisioa eman eta erronka bota dio Pedro Sánchezi. Beste alde batetik, 17 urtez Caparroson esklabo bihurtua izan zenaren hitzetan, nora ihes egin behar nuen ezer ez baneukan? Beste alde batetik, arkitektoak oso kritikoak erorien monumenturako akordioarekin. Goiko berrietan, batetik, Iruñeko alde zaharreko tabernetako ate bikoitza. Beste alde batetik, Izarrak Tuterako Gaztanbiden. Bukatzeko, bikoteak, bidaia gogorra eta luzea Nafarroa arenera. Gararen titular nagusian Bengoetxea izango da EHUko errektore berria, Ferreirari irabatzita. Zuzenbidearen filosofiako katedraduna Eba Ferreirari gailendu zaio botoen 73,6rekin. Jose Ramon Bengoetxeak zuzenduko du erakundea datozen 6 urteetan. Argazki nagusian Antxon Lafont dugu. Titularrean agur enpresaburu subiranista, mecenas eta oinezko bati. Erdiko berrietan, goikoan, Euskararen aldeko manifestua eguneratu du Eusko Ikaskuntzak Baionan. Behekoan, Kofides eta Lakuari leporatu diote, Valentziagaren etorkizuneko plana okertu izana. Beheko berrietan, batetik, Soledad Galianaren analisia dugu. Zundaketek ez dute botere aldaketarik iragarri Dublingo gobernuan. Bestalde, Israelek su-etena berretsi du Libanon, Beiruten aurkako erasoak gogortu ostean. Jarraian, Rosalen abeslariaren hitzak ditugu. Ohore handia da zuri deitzea lankidetza bat egiteko.
Amaitzeko, Kirmen Uriberen azken 25 urteetako unibertso poetikoa bilduma batean. Berriaren argazki eta titular nagusian, Jose Ramon Bengoetxeak hartuko du EHUren lema. Zuzenbideko irakasleak alde handiz irabazi ditu errektoretzarako bozak. Boto aztatuaren 63,63 lortu du, eta Eba Ferreirak 36,3. Beko argazkian Eusko Jaurlaritzako, Euskal Elkargoko, Eusko Irakaskuntzako eta Nafarroako gobernuko ordezkariak atzo Baionan. Titularrean, euskaraz bizitzeko eskubidea bermatzearen alde sinatu dute erakundeek. Ezkerreko berrietan, batetik Israelek Libanon su-etena ezartzea onartu du. Bestetik, Errusiak inoiz baino dron gehiago jaurti ditu Ukrainara. Goiko berrian, Mikel Urdangarinen hitzetan, edertasuna kontatu behar nuen nire begietatik. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, erorien monumentua barrutik. Iruñeko Askatasuna plazan dagoen erorien monumentua bisitatu zuten atzo foru parlamentariek. Eskuineko berrietan, goikoan, haur eskolak euskaraz auzo guztietan, aldarrikatu du Iruñeko euskalgintzak abenduaren 11. Hirian diren 19 haur eskoletatik soilik batek eskaintzen du euskarazko murgiltze eredua. Udalean aldaketa gauzatu zenetik aurrera urratsik egin ez dela salatu du euskalgintzak. UPNren garaietan baino okerrago gaude, azaldu dute. Bekoan Olatz Salvadorren hitzetan, disko gordina eta ausarta egin dut. Olatz Salvador abeslariak zainak eman diskoa plazaratu du. Bere 3. lana da. Oraingoan estilo elektronikora jo du, soinu zikinagoa, estilo gogorragoa. Aldaketa nabarmena aurreko lanarekin alderatuta. Iruñeko Indara aretoan joko du azaroaren 29an artista donostiarrak. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Mikel eta Iñakirekin gaude. Kaixo, bikote, zer moduz? Ongi gaude, bai. Bueno, Euskaldunak garen ezkero ekimenaren baitan, azaroaren 29an, hitzaldi marraztua egingo duzu, ezta? Bai, ala da, bai. Eta, bueno, zertan datza ekimen hau Euskaldunak garen ezkero? Kontatu iguzte pixka bat. Bueno, hori da, berako udalak, okerrez bagaude, antolatzen duen, urtero antolatzen duen egitasmo bat, abenduaren 3. inguruan, Euskararen egunaren inguruan, eta hau ezakituzte dut 3., 4. zera dela, urtea dela, ospatzen dutela, eta deitu ziguten hitzaldi baten emateko Juan Maria Dornaku Olaetxea, idazle beratarrari buruz. Eta zer egiten da edo zergatik egiten hasi zen hau? Pues hori egia esan guk ez dakigu oso ongi, guretako da lehenengo aldia gonbidatu gaituztela, eta badakigu beste urtetan izan direla gisa bereko hitzaldiak, eta bueno, bada pixka bat euskara lehen aipatuan bezala, euskararen egunaren inguruan. Eta, bueno, zer da zuek egingo duzuena, hitzaldi marraztua, baina zer da hau? Bueno, pues bada gure ustez sobera ezaguna ez den beratar idazle bat, Juan Maria Dornaku Olaetxea, eta bueno, Makin eta biok egin asmo duguna da hitzaldi bat, aurkeztuko dugu bere biografia, bere bizitza eta bere lana ere. Orduan izango da hitza soilik ez da izanen, baizik eta, bueno, Makin ibiliko da bertan hitzei, pues, irudiak eta marrazkiak gehitzen, nola baitez. Eta nola moldatuko zarete, non egingo dituzue marrazkiak eta nola? Pues bera landetan izanen da, hitzaldia, ostiralean arratsaldeko 7:00 eta, bueno, pues, pentsatzen dut, mahai baten aurrean egongo gara, eta gero Makin, hori kabaiete moduko bat erabiliko du, eta paperean eginen ditu marrazkiak. Bai, hori da, paperean egingo ditut marrazkiak, eta marrazkiak izango dira nolabait ere, laburpen bat esango genuke, ez da, Mikelek lan bikaina egin du Dornakuri buruz, eta nik informazio hori marrazki bidez laburtuko dut
irudi bitartez, ezta? Bai. Eta zergatik edo nola bururatu zaizue hitzaldi marraztu bat egitea? Aurretik egin duzue? Ez dugu elkarrekin aurretik egin, uste dut makinek egin izan duela beste norbaitekin. Eta zergatik, niri proposatu zidatenean hitzaldia egitea, ikusten nuen karga gehiegi zela niretako, ez nago oso ohituta olako hitzaldiak ematera, eta hola atera zen, ze formatotan emanen duzu, eta pentsatu duzu behar bada, eta esan zuenean, marrazki hitza aipatu zuenean, makin etorri zitzaidan burura, aspaldiko laguna gara, eta berari proposatu nion, eta baietz esan zuen. Hori da, hain zuzen ere, manera hau edo modu hau gero eta maizago egiten da, esan nahi dut, gero eta oizkoagoa da, gure artean egitea. Esan nahi dute, hitzaldi bat dagoelarik, informazio hori biltzea eta era bisual batean jasotzea, ezta? Izan ere, kontutan hartu behar dugu, jarduera hau dela publiko zabalarentzat, orotarentzat denentzat dela, orduan uste dugu marrazkiek halako, esango nuke, ukitu atsegin bat eskaintzen dutela. Osea, erakargarriagoa izateko egiten duzue? Bai, erakargarriagoa eta behar bada ere informazioa beste modu batetan iristen da, ez? Hitza marrazkiak lagundurik, hitzak gehiago barneratzen dira eta behar bada, nik uste laguntzen duela informazioa zabaltzen ere. Bai, hori da, eta gainera kontutan hartu behar dugu ere, ari garela euskarari irudia jartzen, esan nahi dut ipintzen, ez? Iruditeri bat sortzen ari gara, gure apaltasunetik, diot, eta uste dute importantea dela, ez? Garrantzitsuan erustez, jakina, hitzak badu bere lekua eta bere garrantzia, baina, irudien bitartez, nolabait ere hobeto txertatzen da informazio hori gugan. Hori uste dugu behintzat. Eta, biografia bat egingo duzue, baina nor da pertsona hau, kontatu iguzue pixka bat honen inguruan? Pertsona hau beratar idazle misiolari bada, 1878an sortu zen beran, eta, aurride asko ziren, 8-10 bat, eta bera gazteena, ama hil zitzaion bera 5 urte zituela, eta berehala umezurtegian hartatu zuten, ze aitak ezin zuen, eta aita gainera miserikordiara joan zen bizitzera, eta haurtzaro gogorra izan zuen. Ondoren Lekarozera ikastera joan zen, Lekaroz sortu berrira, kaputxinoekin, eta handikan ja misioetara joan zen, lehenik Filipinetara, eta gero itzuli zen, eta Euskal Herrian egondu zen tarte horretan 1908tik edo 15 bitarte, 20. mendearen hasieran, idazteari ekin zion. Eta, hiztegi gintza landu zuen, hiztegi oso ezagun bat garaian arrakasta handia izan zuena idatzi zuen, gero gramatika bat ere idatzi zuen, baita ere oso erabilia izan zena, eta gero hainbat aldizkarietan kolaboratu zuen. Eta olerki gintza eta ipuin gintza landu zuen batez ere. Eta, gu pixka bat erreskatatu nahi genuen eta ezagutarazi, ez? Gure ustez Euskal Letretan lan handia egin zuena, baina errekonozimendu gutxi izan zuen. Eta garaian pertsonai importante bat izan zen, eta Euskal literaturaren eta kulturaren berpizkunde garai horietan, garai horietako jende ezagun eta ospetsu askorekin gurutzatu zen, ez? Ikusi ahal izan dugun bezala, edo ikerketaren bitartez ikusi ahal izan dugun bezala. Eta, pixka bat ezagutarazi nahi genuen, ez da oso ezaguna, esan dudan bezala, eta bere bizitza aurkeztu eta gero bere lana, ez? Esan dudan bezala, 1915 arte ibili zen Euskal Herrian, eta gero ondoren 26 urte luzetan han ibili zen berriro Goan, Irlan, eta Filipinetan azkenik berriro.
Eta ibilbide horretan gainera, bueno, pasadizo bitxia, kuriosoak, bizi behar izan zituen, izan ere lehenengo mundu gerra eta bigarren mundu gerra egokitu zitzaion bizitzea, ez? Eta bigarren mundu gerra gainera, pues, Japoniarren inbasoarekin, Guam Irlan, Pearl Harborren justo biharamunean, handikan ihes egin behar izan zuen, eta bueno, hola. Eta azkenik Euskal Herrira itzuli zen, eta bere azkeneko urteak Hondarribian eman zituen, Leioan berara begira, berak bere idatzi batean aipatzen bezala pentsatzen dugu, Amuteko bere gelatik Larrun mendia ikusiko zuela, horregatik berak berara begira esaten du, bai. Eta nola izan duzue honen berri, pertsona honen berri, nola dokumentatu zarete, hau dena jakiteko? Bueno, hau guztia, unibertsitateko ikerketa lan baten emaitza da, eta artxibategietatik eta batez ere kaputxinoen artxibategitik atera dugu informazioa, eta liburuetatik, hori ikerketa lan baten emaitza izan da. Eta gero bere bizitza osoa marrazkietan jartzeko, nola moldatzen zara, Iñaki? Nik atsegin handiz jaso nuen Mikelen proposamena, hain zuzen ere, irudibidez biltzea edo jasotzea informazio guzti hori, noski prozesu bat abiatu dut. Udaran hasi nintzen, buru belarri horretan, eta oraingoz behintzat, alde batetik bai egin ditu da hainbat marrazki, ilustrazio edo, eta bestetik prestatu dut, ostiraleko saiorako egin dut nolabait ere laburpen bat. Jende aurreko jardunean egingo ditudan marrazkiak, marra gutxikoak dira, hain zuzen ere publikoak garbi eta labur ikusi dezan. Gero ondoren, abentura hau jarraituko bagenu, eta hori da gure asmoa, igual marrazkiek beste tankera bat hartuko lukete. Baina gaur-gaurkoz, jende aurreko saio honetarako izango diren marrazkiak izango dira marra gutxiz egindakoak, esan bezala pentsamendu bizualaren hildotik joko dut, nik behintzat. Rotulagailuz eta gero kartulina handi batzuekin, kartulina batzuk erabiliko ditut, eta gero ondoren, aurrerago, lan honetan jarraitzea da gure asmoa, beraz, marrazkiek behar bada beste itxura bat hartuko lukete. Agian landuagoak, agian dokumentazio handiagoa inbarko nuke, egia da, ibili naizela dokumentatzen, ez da gainera nire ohizko esparrua, nire ohizko esparrua izan da orain arte, humorezko marrazkigintza, literatur ilustrazioa, eta proiektu honek ordea eskatu dit, eta eskatzen dit dokumentatzea, eta alde batetik, erronka ederra da, nire esparrutik atera arazi nauelako, eta hor jardun dut interneten edo liburutegietan, edo pixkate Mikelek esan duen bezalaxe, Guam Irlako paisaiak ikusten, eta gero, hor gabiltza. Lan ederra, erronka ederra da, bai. Zuk ere izan duzu zure investigazioa, ez? Bai, hala da, bai, eta oraindik ere ikertzeke ditut hainbat gauza, detaile txikiak, demagun, zenolako idazkera zuen Dornakuk edo zer erabiltzen zuen, ze tresna, ez da, nolako zen, igual plumilla bat, edo pintzela, edo hori adibidez ikertzeke daukat, ez da, garai hartan nola idazten zuen Dornakuk, ze tinta mota erabiltzen zuen, demagun, ez? Edo, gero bere arpegia ere, ez ditugu argazki asko, eta, pixkat, alde batetik egin barko dut alako nire galbaetik pasa barko dut azken batean. Eta koloreen aldetik ere aldatzen dira? Beno, kolorea oraingoz, tira, nik neuk bihotzetik egiten dut lana normalki, esan nahi dute
ez dela lan guzti zientifikoa, ez da ilustrazio zientifikoa, baizik eta esan bezala, pentsamendu bisualaren hildotik joko dut, behintzat saio honetan, ostiraleko saio honetan, eta ero kolorea, nire uste apalean, publikoak jakin dezan, jendaurreko jardunean, marrak du garrantzia, ez nahi luzatuko, azalpenetan, baina batez ere marrazkiak du garrantzia. Marrazkia garrantzia duen ezkero, koloreak dauka garrantzi apala, esan nahi dute koloreak egingo luke apaindu edo edertu edo ez, baina marrak du garrantzia, nire ustez, ordu marrazkiak egingo ditut batez ere. Rotulagailuak erabiliz, eta, bueno, gero aurrera begira beste itxura bat hartuko balu egitasmoak, hor agian koloreak beste garrantzi bat hartuko luke. Azken batean erabakiak hartzen ari gara une oro, eta ostiraleko saioan, esan bezala, marrak izango du garrantzia, eta gero koloreak, bizpahiru kolore ipiniko ditut, baina helburua da marra bidez adieraztea. Hori da, ez dakit Mikel zer dioen, Mikelek zer dioen, bai, hori da. Eta momentuan, ja aldez aurretik dituzu marrazkiak pentsatuak, ze marrazki egin behar duzu momentu bakoitzean, edo improvisaziorako ezakit tarte txiki bat dago? Hor, informazio uki badaukat, beraz, nire lana da, nire galbaetik pasatzea eta laburtzea. Hor hainbat ikerketa daude eginak, eta ikerkete horiek diote, begietatik sartzen zaigun informazioa, erabat gordetzen dugula gure gogoan, ezta? Orduan, bai daukat informazioa, noski, bere, Mikelen ikerketa lan eskerga egin du Mikelek, oso lan bikaina egin du, eta orduan niri dagokit hori laburtzea. Gainera, ni neuez naiz esparru horretakoa, beraz, nire galbaetik pasako dut, eta laburtu ingo dut, ezta? Orduan, bai euki baditu dala ja honezkero zirriborroak eta antolatuak, ezta? Orduan, bai, neurri handi batean prest daukat. Gero improvisazioa gerta liteke improvisazioari tarte bat eskaintzea, gerta baldin eta saioan edo jende artean gaudelarik suertatu ezkeo halako pasarte bat edo ez dakit, gerta liteke, bai. Hori da erantzuna, beraz, behar bada improvisaziorako ere tartetxot izango dugu, baina ja etxeko lanak egindak daude, sukaldeko lanak egin ditut, bai. Primeran. Azaroaren 29an, esan dugun bezala, ostiralean izango da hitzaldia, eta zer nori zuzendua egongo da? Beratar pertsona honi buruz jakin mina edo interesa duen ororen dako. Pentsatzen dut, beratarraentzat batez ere egon daiteke, edo euskal literaturaren interesa duena, eta pixkat historia maite dutenen dako, pixka bat, ezakit, pentsatzen dut, horien dako interesgarra izan daitekela. Eta bertan parte hartzeko, badakizu ez ere egin behar da, edo sarrera librea da eta momentuan agertu zaitezke? Bai, sarrera libre eta urririk, ez da horrendu behar. Eta bai, arratsaldeko 7:00, bera landetan, Kulturetxe ondoko hortan, lokal hortan, eta hori, arratsaldeko 7:00. Eta, ja bukatzeko, zer da hitzaldi honetaz espero duzuena? Hasieran esan duguna, gure asmoa da ezagutaraztea pertsona idazle moduan eta hizkuntzalari moduan, pentsatzen dugu merezi duela toki bat gizonin. Lan handia egin zuen bere garaian eta uste dugu ez dela aski ezaguna eta pixka bat hori ezagutaraztea eta pixka zabaltzea berak egindako lana eta biografiaz aparte bere lana ere aurkeztuko dugu, pixkat ikusteko eta hori da.
Bueno, primeran bikote baia hori bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, edo zerbait ahaztu zaigun. Ez, mil esker, zuen interesa agertzagatik, eta besterik ez, mil esker, eta ostiralean elkar ikusiko dugu. Bueno, hemendik gonbidapena luzatzen dugu, ea norbait animatzen den, eta zuei eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Vale, mil esker zuei. Bueno, ondo segi bikote, agur. Bai, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, giro eguzkitsuan gailenduko da. Tarteka, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak sartuko diren arren, eguzkiari leku dexente utziko diote eta zerua garbi samar egongo da. Gainera, hego ukituko haizearekin eguneko temperaturak gora egingo du eta egun sentia hotza izan den arren, arratsaldean lehen orduetan giroa goxoa izango da, bereziki Kantauri isurialdean. Bertan, 18-20 gradura igoko da eta hegoaldean 15 gradura. Ostegunean, ildo beretik jarraituko dugu. Egun sentia hotza izango da eta Arabako eta Nafarroako zenbait tokietan izotz txikia egin dezake. Baina egunez eguzkiak giroak epelduko du eta eguerdi partean temperatura oso goxoa izango da. Ebro baiara inguruan behe-lainoa sor daiteke eta baliteke luze irautea. Baina salbuespena izango da eta leku gehienetan giro eguzkitsuaz goza ahal izango dugu. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Angel Erro idazlearekin gaude. Kaixo, zer moduz? Oso ongi. Bueno, itzulpena traduzion liburua plazaratu duzu, kaleratu duzu, eta, bueno, 20an Karrikirin egin zenuen aurkezpena, ez da? Bai, aurkezpen txiki bat. Bai. Eta, bueno, kontatu iguzu pixkat, noiz hasi zinen idazle moduan? Bai, bueno, ni idazle moduan aspaldian hasi nintzen. Aurrekoan, kasualidadez, ikusi nuen Leire Vargas poeta gaztearen jaiotze data, eta ohartu nintzen nik nire lehenengo liburua plazaratu nuen urtekoa dela bera, eta pixka bat, zorabio moduko bat zeratu nuen, izan nuen, ez? Nik preziatzen dudan idazle bat hori jaiozerako nire lehen liburuarekin batera, osea, aspaldiko kontua da. Eta beti poesia idatzi duzu edo literatura? Bai, gehien bat poesia. Egia da orain bost bat urte dietario bat idatzi nuela, atera nuela, hori nire diario moduko bat, nire ordura arteko hori burutazioekin eta hori, eta prosarako bidea pixka bat irekizidan, baina itzuli naiz poesiara errazagoa zaidalako eta. Eta zergatik poesia? Zergatik aukeratu zenuen? Ez dakit. Esan ezake eta erantzun bat eman, esanez berak aukeratu ninduela ni, baina ez dakit egia den. Behar bada nik aukeratu nuen poesia, ez? Genero, ez dakit, alde batetik ez, gorena bezala saltzen da, baina ni bezalako alper jendearentzat egina dirudi, ez? Gauza labur eta egin eta astu zaitezke, ez? Hasten pasara prosazko novela batekin, ez? Buelta asko eman behar zaio eta oso konstante izan beharra dago eta nien ez horrelakoa momentuz. Baina ez nuke esango alferrentzako dela, ez? Bueno, baina emaitza berehala ikusten duzu. Egia da, berehalako emaitza hori emaitza horretaz ezin zarela fidatu, ez? Oso gauza tonto izan daitekelako, baina hortik denbora batera berriz ikusi eta begira, poema bat egin nuen, ez? Kabean. Baina buelta asko eman bat zaio esan horri, ez? Egia da, bai. Baina ez urte bete, ez? Itzuli zaitezke eta badaude poema batzuk nire kasuan behintzat, ez? Egin, utzi eta hortik hilabete edo urte batzuetara itzuli eta ez? Eta zuzentzen dituzu eta esan, azkenean lortu dut, borobiltzea nik nahi nuen bezala, ez? Ziklo hori itxi dut, ez? Eta, zeren inguruan dira normalean zure poesiak? Ni beti gai betikoak edo betiko gaiak erabiltzen ditu dela ni. Ez dut berritzaile izan nahi horretan. Gaietan, alegia behar bada
oso mugatua naizelako ni eta ez dudalako ikusten ez nire kezketatik haratagoko gai asko, baina bueno, ni poesia idazteko beharra sortzen zait, ez? Maitasun, desmaitasun momentuetan, ez? Eta horri buruzko poema asko ditut, ez? Poesiaren beraren inguruko kontuak ere ateratzen zaizkit, eta azken aldian, betidanik, baina batez ere azken aldian denbora da gauza bat asko eskatzen hauena, denboraren joana, eta poesiaren betiko gaiak, ez? Baina, klaro, gai horiei saiatu behar zaie, ez? Buelta bat eman, jendeak ikusi eta ez da dira kontrolatu betiko merkantzia saltzen ari garela. Eta ez da zaila horretan berritzailea izatea? Bueno, baina, bai, zaila izan behar du, nik ez dudalako berritzailegi izan nahi, ez, nau horrek gehiagik ezkatzen, ez, azkenian, ez, munduan berria gara gu, ez, etorri berriak, ez eta, ez, aspaldian jaio, eta ezinbestean da gauza berriak egin, ez, zegoenarekiko konparatuta, ez, baina, bai, bueno, berez, beti, ez, hori da idazle izatearen gakoa, ez, bilatu behar da, betiko kontu hori ez nola esango duzun gaur egungo zure gizarteari eta zure izaerari ere ez erantzuna emateko moduan. Eta zer da, zuk ulertzen duzuna poesiaretzat edo, zer da, iesbide baten moduan zuretzako? Bueno, ni horretan oso materialista naiz eta ezer baino lehenago da genero bat, ez? Hori ulertu behar da. Eta genero guztiak bezala, ez? Pixka bat erebatu behar duzu hori irakurtzen. Gero hori oso poetiko jarri naiteke poesiaren inguruan, eta jende normalean poesiaren inguruan oso poetiko jartzen da, esan ez, dala ez dakit zer, gizakiaren arima, oso intensoa jartzen da jendea. Eta nik batzutan jartzen naiz intensoa, baina ez gai horrekin, zehazki, ez? Azkenean dira hitzak modu batera ordenatuta, ez? Eta tradizio batean txertatuak, eta hori, badago jende bat, bakarrik hurbiltzen dena poesiara ez oso momentu zehatz batzuetan, ez dakit norbait hiltzen da edo norbait ezkontzen da, ez? Eta beharra sentitzen dute, ez? Zeremonia horretan poesia bat txertatzeko. Eta, karo, zaila da, horrela, ez? Diot, espektatiba horiek dituen norbaiti, ez? Egoki erantzuten. Baina, bueno, niretzat poesia, bai, niretzat da iesbide bat, baina, bueno, literatura guztia den bezala, ez? Hor zaude eta batzutan, ez, gure etxean, jo que se, egun euritsu batean, poetiko jarriko naiz pixka bat, baina, bueno, atzo euria egiten zuelako eta egunotan egiten ari delako, eta etxean zaude eta sentitzen duzu, ja nahikoa ikusi dut telebista, nazkatuta nago, ez dakit, ez, betiko berriez eta egunkari irakurtzea, batzutan behar duzu zerbait, ez, densoagoa dena, ez? Bai, puntu nostalgiko bat dauka, ez? Bai. Eta posible da adibidez, ez dakit, erosketen inguruan poesia bat egitea? Bai. Nik azkenengo poema liburuan esaterako aspaldiko poema bat daukat, baina bueno, hor utzian neukan argitaratu gabea, Amona hil baino lehenagoko urte horretan idatzia, eta kontatzen dut hori erosketak egitera tokatu zitzaidalako, bera etxetik etzen atera bizitzaren azken urte horretan, eta ni tokatzen zitzaidan astero erosketak egitera joatera, ez? Txano gorritxoa banitz bezala. Eta horren inguruko poema bat egin nuen bere momentuan. Bere momentuan gehiagi gustatzen ez zitzaidana, baina berriz aurkitu nuenean zan, bueno, ez da guain gaizki, eta gainera, bueno, denbora pasatu da, eta nostalgiko jarri nintzen, eta zan, bai, eta gainera, gogatu nintzen momentu horietaz ez, eta gainera zerrenda pixka bat, txiki bat agertzen da, zer erosten nion, eta bueno, edo zer gauzaren inguruko poemak egin daitezke, eta behintzat nik ez daukat horrekin arazorik. Diot, gai oso arruntak ere erabiltzaket nik. Eta gertatu zaizu, igual, ezakit, duela asko idatzi zenuen poema bat, orain irakurtzerakoan esaten duzula, jo, hau ja ez naiz ni. Bai. Bai, baina, bueno, hor egiten duzu, denborarekin jolas pixka bat egiten duzu, ez? Eta atzera bidaltzen zaitu poema horrek, eta zen duzu, baina, ez naiz ni, ez? Nik ez ditut horrein kezka hauek, ez? Maitasun kontuetan esaterako, ez? Eta 19 urterekin idatzitako poema batean, ez? Hor zaude, oraindik ez dakizula bizitza
Bizitzak nora eramango zaituen zu, baina hori grinez eta beharrez eta ez dakite, eta jo que se, hormonez beteta egoten zara, ez? Eta zan duzu, klaro, hori gaur egun ez nuke idatziko, ez? Eta argitaratuko banu oso argi jarri beharko nuke, ez? Abisu batean, ez? Hau, 18 urterekin idatzita dago, baina normalian gauza horiek ahonditan eta heldutan aurkitzen dituzuenean egiten dituzu, bere momentuan egin beharko zenukena, eta da bota, bintzat ez atera. Gorde, hor ordenagailuan. Edo beste perspektiba batetik irakurri, ez? Bueno, edo batzutan salbagarriak dira, ez? Ez bazaizu, jo que se, ez badira oso bere garaikoak salbagarriak dira. Eta, liburura bueltatuta, zer aurkituko dugu liburu honetan? Liburu hau, pixka bat aurrekoekin alderatuta, nahiz eta betiko gai ez eta inguruan ibil eta hori ez dut aldatu, baina struktura nahiko, pixka bat ezberdina da, ez? Hasteko liburu elebiduna da, eta horrekin berreskuratu nahi izan dut neurri batean, garai bateko ohitura, ez? Ja astuta dugu, baina euskarazko liburu zahar asko modu elebidunean argitaratu ziren, Lizardirenak, Arestirenak ere, ez? Segurunik gure digora diglosikoa dela, eta nik hala egin dut bilinguea, baina elebiduna modu bitxi batean, ez? Hori, bi hizkuntzetan gaztelaniaz eta euskaraz daude poema guztiak, 40 poema dira guztira, osake, 80 bi hizkuntzak kontuan hartuta, baina itzulpena tradukzioan liburua, izena hori badu ere, jolas egiten dut neurri batean itzulpenaren kontzeptuarekin, ez baitira zuzenean bata bestearen itzulpen zuzenak, ez, kasu guztietan, baizik eta itzulpen poetikoak, ez, neurri batean, poesian batez ere ikusten da itzulpenaren irismena batzutan oso mugatua dela, ez? Zuk esaldi bat itzuli dezakezu, ez? Edo novela bateko kapitulu oso bat, ez? Eta gauza gehiegi ez galdu, ez? Zer kontatu den ongi adierazi. Baina poema batean nun batzutan, ez? Nola esaten den hor dagoen garrantzia, ez? Pues hori, bestelako zeharbideak hartu behar dira, ez? Helburu berdinera iristeko, eta horrekin egin dut nik, pixka bat, hori. Galdetu behar nizun, baina berez itzulpen zehatza ez da inoiz ematen, ez? Bai. Garai batean, ez dakit nork esan zuen, ez? Itzulpena teorikoki ezinezkoa zela, baina praktikan egingarria. Ez, hasten zarenean pentsatzen, ez? Baina nola lortu dezakezu hizkuntza bateko esandako ñabardura guztiak, ez? Efektu sonor, ze poesian ere, ez? Sonoridadeak badu bere garrantzia, ez? Edo alusioak, ez? Hitz bakoitzaren atzean egon daiteken oihartzuna, nola lortu dezakezu hori zeratzen, ez? Itzultzen. Ezinezkoa da teorian, baina praktikan, ez? Gauza guztiak itzulda daitezke, ez? Eta poesia ere bai, baina niri tokatu izan zaidanean poesia itzultzea, beste jenderen poesiak, ez? Horrekin borrokatu behar duzu, ez? Eta batzutan, ez? Literaltasunera jorratzen edo lerratzen zara, baina jakinda asko galtzen ari dela hori irakurriko duen irakurleak. Eta zer izaten da zailena hor? Bai, zailena nire ustez, nik behintzat, poema bat irakurtzen dut, edo zein hizkuntzatan, eta gauza bat da esaten duena, baina gero badago zerbait, batzutan da esaldi bat, beste batzutan da ez dakizu zer, dela, jo que se, punch egiten dizuna, eta hori identifikatzea gero zuk ematen duzun itzulpenean, hori ere emateko, da oso gauza lanbrotxua bezala, baina ni ustez, identifikatzea poema bakoitzeko puntxa, beti toki guztietan, toki berdinean egoten ez dena, egon daiteke sonoridadean, egon daiteke bukarako ateraldi batean, eta esatea, hau da, galdu behar ez dena. Itzulpenetan beti galtzen da zerbait, baina zuk behar duzu lortu, identifikatzea zer den egileak
hori, zerekin lortu zuen zu emozionatzea, ez, beste poema horretan, eta, klaro, ni orain konturatu naiz poema liburu horrekin, ez dala beti behar gauza bera, gauza batzuetan izan daiteke, kontatzen duzun anekdota, beste gauza batzuetan, kasu batzuetan izan daiteke, metafora bat, beste kontu batzuetan izan daitekeen, ez, hitzekin jolas txiki bat, bueno, ez dakit, oso teorik. Poema bakoitzean bilatu behar duzu zerbait, garrantzia zer dauka. Bai, edo esaldi bakoitzean igual. Bai, ezin zara, literalki saldiz esaldi joan zaitezke, baina behar badaude poeta batzuk, ez, berez oso lauak direnak eta ez, oso, ez dakit nosa, pelikulanen tankerako estenak antolatzen dituztenak, ez, eta horiek errazak dira itzultzen, baina beste batzuk, ez, ez dakit. Zaila da azaltzeko, ez? Batean izan daiteke, ez, zuk hartzen duzu, ez dakit, poema bat eta esaten duzu. Honek jolas egin du edo, ez, oso hitz solemneak erabili ditu, ez? Nik hori lortu behar dut. Euskeraz edo galtz, edo ezin badut lortzen, zerekin ordezkatu dezakedan. Nola galdu dezakedan gutxien. Gutxien, bai. Azkenean ekonomistak bezalakoa gara. Eta zer formatu dauka liburuak? Bai, hori, elebidun orrialdekaren alde bakoitzean da, hizkuntza batean dago, bestean, ez? Hasieran uste dut gaztelania euskera antolatuta dagoela, gero aldrebes, eta hirugarren atal bat dago, nun 8 poemak agertzen diren, euskera edo gaztelania edo euskera antolatuta daudenak, ez? Eta, ni grazia egiten dit kontu batek eta da batzutan, ez dakit, gaztelaniazko orrialdean lau lerroko poema bat agertzen dela, hori gertatzen da kasu batean, 4 lerro gaztelania eta euskarazkoan 40, ez? Eta izatea poema bera, baina batean oso sintetiko eta gauza berdina esan, baina laburpena baliz bezala eta bestean rima eta dena desarrollatuta eta kantatzeko moduan. Euskeraz dira hitzak ere luzeago normalean. Bai. Horrekin ere zeratu behar da, batzutan gertatzen da, euskerazko, gaztelaniazko edo beste hizkuntzetako poemak euskarara pasatzean, batzutan zer egiten dut hainbeste hitz eta hainbeste aditzekin, ez? Zaila. Eta, noiz hasi zinen, ezakit lehenengo zintzeladekin? Liburu honetakoak? Nik ideia izan nuen aspaldian, 2010ean edo horrela, dut data zehatzan naiz eta gogatzen naiz bere orduko garai horretako kuadernotxo batean apuntatu nuen ideia eta esan, ideia polita izango zen, itzulpen falsu bat azalduko zuen liburu bat egitea, eta gogatzen naiz garai horretan nire lagun bati, poesia idazten duen lagun bati, komentatu niola ideia eta neurri batean desanimatu ninduen, ez zitzaiolako iruditu niri momentu horretan iruditu zitzaidan bezain ideia ona. Eta orduan usten joan nintzen, baina neurri batean bai gauzak idazten joan naiz, oso pixkanaka, eta liburu hau aterako zela jakin gabe, batzutan gainera, ni batzutan gaztelaniazko poemak ere egina nituen lehenagotik, eta tarteka egiten nituen naiz eta gaztelaniaz inoiz argitaratu ez. Eta gero kontatu nintzen beste kontu bat ez, poema liburu hau egitera edo ez, biltzera jarri nintzenean tarteka nik jakin gabe gai berdinaren inguruko 2 poemak eginak nituela, ez? Niko hartu gabe, ez? Azkenean gaiak ez denain beste, ez? Eta behar bada, ez? Idazten baduzu, ez? Ligatu zenueneko gau bati buruz, ez? Horren inguruan sortu dakizkizu ez dakizen bat poema, ez? Eta begira, azkenean, ez? Anekdota berak kontatu dut, ez? Modu, ez dakit, literalagoa batean, bestean, ez dakit, metaforikoagoan edo mitologikoagoan, jarriko ditut ondoan, edo orduan jendeak, biak, ze hori da beste kontu bat, liburu hau gaztelaniazko, elebeka gaztelania bakarri dakitenek irakur dezakete, baina galduko dute, ez? Osotasuna, ez? Biak irakurritan ikusten dut, edo behintzat hori izan da nire gogoa lortzen da, ez?
bueno, ez dakit, hiru dimentsiorako betaurreko jartzen dituzunean bezala, begi batekin gauza bat ikusi, bestearekin beste bat, eta biak batera ikusita, ez hortzen duzu perspektiba bat, eta zen duzu, osea, metafora hauen guztien atzean, ez orain ulertzen dut hobeto, bazegoen mutil honek, hori, ligatu ez zenuen zueneko kontu bat, ez? Agertzen delako diskoteka bateko kontua, hori da. Osea, osortasuna, ezakit, bereganatzeko, behar da bi hizkuntzatan irakurtza, ez? Bai. Eta neurri batean, nik uste dut, elebidentasuna aldarrikatzeko saiakera bat ere badela, ez? Ze batzutan, ez, egiten dugu, batzutan funtzionatzen dugu bakarrik euskaldunak bagina, ez? Eta euskarazko edabideak ditugu, euskaraz bakarrik agertzen direnak eta euskarazko zerak, ez? Eta bestela daude, ez, gaztelaniazkoak, ez? Eta gu, gehienok hemen, eta guztiok ez ezateko Iruña herri batean, edo behintzat, hala, ezagutzen dut nik jendea, bi tokietan gaude aldi berean, ez? Baina egiten dugu simulakro hori, ez? Edo fikzio hori sortzen dugu, ez? Bi toki ezberdin eta komunikazio gabekoak balira bezala, ez? Eta berez, komunikazioa ez dutenak dira bakarrik direnak gaztelania dunak, ez? Bi tokietan aldi berean egoten aldez direnak. Osea, aldarrikapen puntu bat ere badauka liburuak. Estrukturak behintzat, gero ez dago poema bakar bat ere, ez? Hori esplizitoki aldarrikatzen duenik, ez? Gero, behar bada egin behar nuen, ez? Halako bat, ez? Pixka bat argiago gelditzeko hori zela asmoa, baina nik nahi dut hori jendeak jakiteko edo, ez? Arrotzeko jendea hori beharrik gabe. Eta poemak, liburuak dituen poemak, haien artean erlazioa daukate? Ez, hola, bata bestearen jarraian doaz, egia da gaiak behintzat errepikatzen direla, badago tematika bat, batez ere pandemia garaian idatzitako poemak direlako, eta ez doaz pandemiari buruz, tabernen ingurukoak dira, ez? Garai horretan ez, jendea ateratzen, behintzat nire inguruko jendea ateratzeari utzi ziolako, eta nik genuelako topatzen gauean, ez, Iruña batean, ateratzeko jenderik, eta ez, eta oso bitxia zen, eta tabernatean sartzen alzinen, baina ezin zinen inoren ondoan jarri baizik eta ez, 2 metrotara, eta mailak zeuden, eta sari behar zinen. Eta tabernen inguruko halako sorta bat dago, gero aurreko poema liburuan bezala, amaren heriotzaren inguruko poema bat edo beste daude, ez? Argitaratu gabeak utzitakoak lehenagoan. Eta, badaude gai batzuk, pixka bat, ez jendeari batasuna gustatzen zaionez, hori irakurri eta esango, batasuna badago nola bai. Eta, esan dugun bezala, 20an Karrikirin egon zinen liburua aurkezten, eta, zer moduz jendea gerturatu zen? Bai, Karrikiri ez da oso toki handia eta gainera Peki musikariarekin batera egindako ekipmen bat zen, ekitaldi bat zen, eta ni pozik eta lasai ninduan esaten nolako, nik fan asko ez ditut, baina bakar bat edo etorri zen nik ikustera, nire ezagunak zirelako, eta baina lasai ninduan hori jakinda Pekik beteko zuela bestela aretoa eta osongi joan zen, ni oso lasai joan nintzen, eta nire Peio Lizarralderen laguntzarekin agertu nintzen pixka bat hitzik gabe gelditzen banintzen. Zaila da nik hitzik gabe gelditzea, baina balitek badazpada. Eta hor digu erdiko aurkezpen labur bat zen, eta gauza hauek eta beste batzuk agertu ziren bertan. Eta jendeari ideia gustatu zitzaion? Bai, nik uste dut, nire sorpresarako jendeari kontatzen diodanean zera, bitxia. Baina gero, ilusio gehiago egiten dit irakurri eta jendeak zerbait esaten didanean, gertatzen ari zaidalako beste poema liburuetan ez bezala, jendea etorri eta esaten didana, hori, grazia berezia daukala liburuak horregatik, ez? Aurrekon batek esan zidan, gauzak esaten dizkizu jendeak, ez? Batek, hori, umoretsua zela liburua, nire ustez ez da, beste batek esaten zidan orain serioa naizela. Gero, jendeak esaten dizkizu gauza kontraesankorrak. Gaztelaniaz eta euskeraz ezberdin idazten dudala, ematen duela 2 pertsona ezberdin.
eta behar bada banaiz, ez? Denok gala ezberdin. Ez? Gure mundu zor honetan, ez? Bi hizkuntzekin ibili beharra eta ez gara persona berdinak beti. Bueno, hori ere da igual magia ere, ez? Bakoitzak jasotzen duela. Bai. Bueno, eta gaztelaniaz hizkuntzak badu tradizio bat, ez? Eta idaztera jarri, ez? Eta hor daukazu poeta sakratu handi asko, ez? Euskeraz dauzkazunak baino gehiago, ez? Hor zure sorbalaren gainetik begira, ez? Eta eragina sortzen zaizkizu ezberdin, ez? Bueno, bai. Eta zure helburua edo lortu nahi zenuena liburu honekin, zer da? Ez daukat oso argi, ze liburuak idazten dituzu, ez? Idazteko beharra sentituta, eta gero ez gehiagi pentsatuta. Bai, pentsatzen duzu egongo dela norbait interesatuko zaionik, eta normalean egoten da, ez bakarren bat. Baina, gutxi gora bera esan dudana, ez, jendeak irakurtzea, gustatzea, ez, gero ni famatzea ere bain pixka bat, gauza, simple horiek, ez. Eta gero, bueno, pues, elebitasun, arrotasuna multzatzea neurri batean ere bai, ez. Hori, astuta daukagulako hori badala gure arma bat, ez, kanpotik eta ez, elebakar batzuek, ez, privilegiotzat daukate gu bi toki ezberdinetan egon alizatea, ez? Ez dakit nongo orkoiengo edo ez dakit nongo alkate bat kexatu egin zen edo kendu zituen euskarazkoago jarduera batzuk edo kendu nahi izan zituen, ez naiz oso gogoratzen, esan ez, aurrentzako jarduerak zirelako, ez? Horrela, aurra euskaldunek euskarazkoetara eta gaztelaniazkoetara joaterik zeukatela, bai, hori da. Eta privilegiotzat daukate asko, ez? Ez zuek privilegio daukazu, ez? Bi zerrendetan egon zaitezke, ez? Euskarazko irakasleak izan zaitezke eta gaztelaniazkoak, bai, privilegio bada, hizkuntzaketan aritzea, eta poema liburu honetan ere privilegio hori nabarmendu izan dut, ez? Bai, irakurtzen aldu gaztelaniaz ere, ez dugu zertan lotxatu behar. Eta maila pertsonalean, zakit, erronka bat bezala zeneukan? Bai, bueno, ez dakit, nik liburu hau, bueno, gero ikusi, behin argitaratuta figatu naiz oso, ez dakit, denborarekin eta gaztetasuna, gaztaroa, atzean utzi izanari inguruko pensamendu eta zera asko daudela liburuan, eta nik uste dut, horretarako balio izan didalaren neurri batean, ez? Nik adinean gora noala konturatu eta asumitzen hasteko, eta neurri batean konturatuta nago poemek horretarako ere balio didatela niri, ez? Egile bezala, ez? Gaiak atzean usteko, ez? Amaren heriotzarekin gertatu zitzaidan, ez? Ez dakit, gero kanpotik behar bada ez zitzaidan beste zeratu, nabaritu, baina idatzita bai atera nituen gauza horiek guztiak, ez? Nik ez dut literatura terapeutikoan sinesten, baina pixka bat sendagarria izan daiteke, edo bintzat gaiak atzera usteko, eta espero dut honekin hori lortu izana, ez? Hemendik aurrera ja sartzen ari naizelako kexak atzean ustea, ez? Eta hori, nire 40 urtetako krisia, ja, 5 urte daramatzat krisi horrekin, hori, hasteko. Abia puntu moduan. Bai, baina prestatu beharko dute hemendik aurrerako krisi berriak, ez? Etorriko direlako berriak, baina, bueno, behintzat, hori, uste dut, lortuko dudala jendearen aurrean astu naiz izaten, ez? Zeia, gauza hori guztietaz diak kexatu naiz liburu batean, ez? Orain ez daukat taberna batean edo lagunekin nagoenean ezatea, eske ja ez gara gaztea, ja ezin gara atera. Horren inguruko poemak egin ditut eta orain kexatzen hasiko naiz beste kontu batzu ez. Eta, bueno, abenduaren 4an ere Euskararen egunaren harira, aurkezpena egingo duzu, ez da? Kontatu guztu pixkat. Aurkezpen moduan saltzen edo zabaltzen hasita daude, baina, bueno, aurkezpena, errezitaldia, ez dakit oso ongi zer izango da, hori, liburutegi nagusitik, proposatu zidaten Euskararen eguna dela eta abenduaren 4ean,
erzitaldi bat egiteko, eta, bueno, hori, liburuko poema batzuk irakurriko ditut, eta aurreko beste batzuk ere bai, eta hori, utxun izeneko txalapartari taldearekin arituko naiz, horrek pixka bat alaituko du kontuan neurri batean, eta ez dakit, bai, esperientzia berri bat. Bueno, luzatzen dugu gonbidapena, jende animatzen den. Bai, bai. Eta, bueno, ja, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, Angel? Ez dakit, nahikoa esan dut, ez? Aspertu zaitut eta jendea ere aspertuko nuen. Baina, bueno. Bueno, oso interesgarria kontatu duzuna eta mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Eskerrik asko zuei, bai, beti. Bueno, ondo segi, agor. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar osteguna itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.